Bueno, eta hau esan da, ja lanian jarri geha, jarraitu berdun mingaina ematen, bale? Bai. Zu ere irakaslia zea, Bai. ezta? Bai. Nun ematituzu klasek? Azkoitiko musika eskolan. Vale. Bai. Eta, guain zure ogibidea zela, abesten jutia, o irakasle da ogibidea eta gero abestu iten dezu, o nola dijoa, zein da ozen aurretika? Nire lehenengo plana kantutikan da, bale? Baina irakastiare asko gustatzen zait, asko. Eta zer ditezu irakasle lanak? Zaila dalako kantutikan bakarrikan bizitzia? Gustatuko zitzaizun edo gustatzen zaizure bai irakasle lanak itia? Gustatzen zait, irakasle bezala lan itia, baina nire ogibidea gustatuko zitzaiten kantutik izatea. Printzipioz, behintzat. Vale. Eta kantutikan, ze gauzeit dituzu? Nundik noa ibiltzezea? Zein dia zure eginkizunak? O jutezea taldian, bakarka, nola kudeatzen dezu? Joseba, pixka desastrian ez, eta hau garbitik mut, bale? Bitu, hau zen dituzu, pepita katea? Bai. Hau garbituta zeon kanpotikan, pepita katea horrela, Bale. bitu, golpetxo batzuk ematen baizkiozu, askatu iten dira normalian. Bale. Taka, hori den. Eskerrik asko. Ezin Baina okenduko izunik, hau betako deu, eta pepita gabe, ezin begoaz. Oso. Vale. Zeiten dezu, adibes, bakarka, taldeka, ez dakit, kontatu pixka guri. Bakarka, nire zeakin, pianistakin, ez da? Bai. Eta nire repertorioa pixkat lantzen. Hoxe. Zure repertorioan ez, baina zure abestik dazkazu? Ez. Zeitetzu, beti beste abestik kantatizu, zer dira, bertxio egiten dira, o nola egiten da? Nola egiten dezu emanaldi bat, zure pianistakin jutezea? Bai. Zenbat irauteu, zenbat kantu kantatzen zuen, nola izatea historia? Ba, Joseba, egia esan da, oantxe hasi naiz. Ze, oain arte beti kantatu izan dut, zean konservatorioan izenian, ez da? Eta oantxe hasi naiz izaten. Ja, zure aldetikan jarri zea, oantxe bertan. Orduan, nire lehenengo kontzertua inun zarautzen. Bai. Eta gero beste eventu bat amestoien, baino oain arte, gehiago ez dut kontzertu batin neria. Ja. Baina bai gustatzen zaigula kontzertua bizatitan itia, ez da? Lehenengo zatia euskal kantak eta ze euskal herrian egon da, nire etxian, euskaraz kantatzia importantia da. Eta hori bada, eta gaina guria defendatzen deu. Hori da, eta nahi azkenean hainbeste apoiatu dit herriak eta lagunak eta danak, zase gutxio. Ze abesti entzun goitugu jute ganean, adibidez, amestoiek hortan, ze kantatu zenun? Ba, bira, amestoi zea bat izan zan, eventu bat izan zan. Sorpresa bezala izan zan hori, Sorpresa erra izan zan. Eta lau kantatu nitun, eskatu zin, behin batian loiolan, eskatu zin espezialki. Gero nik sartu nion beste bat euskeraz, nire herriko neskatxa maite. Eta gero ja bai, bi italiano, ez da? Omio babino karo eta Ave Maria. Vale. Eta, hoi da, italianua zerat izartzea olako abestitan hain beste. Handitan dator, oinarria bertakoa da? Nik uste... Odoinuako eta italianuan azentu horrei ondo jute zaio opera. Egia, ez da broma. Bueno, zentrua musikana klasikoana dao Alemania, Frantzia eta Italian arte. Kompositoriak ebai klasikoak horre ingurukoa dialako. Mozart nungo esan nahi, Mozart? Mozart austriarra esango nuke. Austriarra, bale. Bai. Baina, bueno, Europan barrukaldektik handatorrea alegia hau dana, ez da? Oida, egia da gaur egun ja hemen inguruan geota gehiago dakala indarra, esan dienez. Bai, no? Vale. Bai. Eta adibidez, Mailis hori esan desuna leno, hori nungua da? Amerikarra. Baina, Mailis da modernokoa, Vale. Bai. Ados. Bueno, hor guain tipulina, bale? Berdina, baldakizu tipulina tondo barbitzen. Ez, behitu erraz, Behitu, txortena gendu, bueno, sustarra, txortena, erretik amoztu, hori beti garrantzitsu izatea, ez moztuko. Eta lehen dabiziko geruzak gendu berri oso, bale? Eta gero ja hori dakazu, hola itezu, eta txikitzeko, bale? Venga, hor dazkazu, eta bestiakin berdinei, hau bezalaxe. Bueno, eta gio bakit, jende beresi jakine abestu ezula, zenekin izan da hola egun bereziak egituzunak, o gehien ondoen pasa ezuna, o zerbait inoiz eta izula astuko? A ber, ondoen pasa etena oso klitxe entzungoa, baina konservatorioko lagunakin. Bai, duok eta hola ite genitunen, haiekin
eskatu itzapen honenak azkenen lagunak ea, eta lagun arteko ze hortan, ondo. Baina zerbait, hola esangarria edo, aldet esan, Montserrat Caballen pianistakin ikasietela. Osa, nire pianista izan zen Madrilen. Eta beregatik asko ikasiet. Baina asko ikasiet musikalki eta baita ere pertsonalki. Bai, azkenian jende hori profesionala da, inbeste urte dio joa, eta azkenian esatezuna, no? Baki profesionalki, baina gauza askore bai ikasten dira, ez da? Bai, eta preparatzei zu ere bai, karakter hori eukitzeko. Ze karakter euki behar da, bai. Genio pixkat euki behar da, horra gotza barrutik anateatzeko. Bai, eramatei zu pixkat. Xume ezin dagun horrez, da? Ez. Ni konsideratzen ez, bastante humilan ez. Bai, tarea junbertzea, eta bularrak atera, eta venga gora, ez da? Bai, eta behai gustatzen zitzaion hori, amen inberren behai, esatiare bai, pertsona bezala. Ez, nik hola nahet. Nik ja, eta hola zure nortasun ateatzezu, zu guztua sentitzezea, eta boinik eta bularrak joatea eta gora gotortzezea, ez da? Oida, bai. Ondo.